Zuetako gehienak gailu hau ez duzu ezagutuko. Zuk, jaion, erabili oso, ez? Bai. Hau eskata kentzekoa da. Hoi da, eta bere abesti dauke. Beti eskamak, kentzen, ez? Bueno, eskatak, erosten bauzo loko tramankuloat eta eskatak kentzea. Hone daukana da, bereziera atzekaldea honekin, bueno, eskatak gutxia bateako zaizkigula, bestela dana sukaldea egizan, kristo indoa geratzen da, dana eskatak inda gaur egun, nik uste dut inok ez duela, eskatak kentzen, baina, bueno, agian erosten duzu kantia handitan gero ez da egizertako, eta merkio bateatzen da. Eskatak kentzeko beti, bustanetik, burura. Zenik inoz ikusi dut arrandegi baten norbait berria jartzen dutela, eta hasten da holan horrasten. Horrasten, arraia horrasten da, jo, arraia gustora. Ai, hemen askure, hemen beste alde honetan da. Eta, imerra, goraka, guztu zuen? Ra. Eta egia guk, beste, lehenko, hau gabe ingo genuen, ba hemen eskata zantzan hasiko ginen, eta zigorre seguruenik bukatuko zuen eskatan batekin hemen itxatzita. Bueno, ba, praktikoa da, eta jakin, bueno, ba, jakiteko, nahi izan eskero etxian eroitxura baldin badukazue, laban batekin inalda, eh? Baina, egia esan, honekin, besterik ezean laban batekin inalduzue, baina honekin asko zaskarra behin goduzue, eta hobeto. Hori da. Erdiakin iku dukun. Betiko arraindegi txikitan, bueno, ba, peskateroak edo ez, bertako arrainketari, ba, dira baten ingoizue hori, baina bai ikusten die gaur egun saltokia honditan eta zuzer horri zerbitzatzeko alako, bueno, ba, piezak, zuk eta gero zuk etxen, ba, moldatu edo maneatzeko. Hori. Ba, kasu hortan, olako gaiu bat, etxen izateak, ba, bere abantaiare badauke. Bai. A ber, beti ez da, jaionez, zenbat erabilpen eman behar digun, arabera. Ez izateko gero etxian, armairio batian, iskutauta izango duen, ez erosi erosteatik. Edo imaginatu, supersibarita, eta kozinan aditu eden batek, esaten dula, gaur eskatak frijituta. Hor badau errezetan bat, zeren eskatak die frijituta, erretan. Ai, atetzen zait? Nola da. Salmonete atatzen zaitez. Bai. Barbarinak, hori eskatak izitun Martin Berasategik. Hori. Eta kurruzkari geratzen dira. Hoi da. Baina nik, jaione bitu, nik askotan, arrandegira juten naizenean, da ikusten badu jende asko da hola. Bai. Zer, nik hemen batzutan ez da izu, ba, kola. Eta lotza emateit eskatzia, ja, ba, ez dakit moztuta ero, eta nik askenen badakite hori egin, ez? Eta eskatzen dut, boixe, igual, lehatza osorik ez dut eskatzen ez mozteko ez ezer. Artu, osorik hartzen dut eta nik egiten diote txian dena. Hori, egia da gaur egun, bueno, ba, jende heldu bakero jakingo du, baina, bueno, ba, gazteek ez dakit nik. Ba... Badakiten arraie mozten, ero, zer baina gaur egun danak azala eta danak entzen diote. Ba, bitu, nire sukaldari bati baino gehioi haitu izan du joat, ba, plazera edo, bueno, bai, bere zea badula arraie manipulatzek edo maniatzek, ez, etxen, eta egie da, egie da. Nik hor, baki usera daukagan kontra jaiuna. Osa, nik nire esperientzia zehartatu zitzaidan. Nik gure lagun Jortxekin, bai, bere horretatik berdu, Gorka Lasa, egon ginean, bueno, Michel Gerarren jatetxean, landetan, hiru Michelin izar, eta horrena honitzen lehen plateretan Gorka egon zen, arraietan, baina tokatu zitzaion, arraietan, bare, bazekiten euskalduenak arraiekin ondo moldatzen ginela. Eta egon ginean arraietan, baina arraia garbitzen. Eta arraia garbitzen pasatzen genituen, eguneko ordu pilatu, oza, garbitu eta prestatu, razioka, moztuta, eta dena inberzan hasieratik. Eta ero niri jarri ninduten. Eta horra honitzen, uste dut, iru aste bai. Iru aste, kamara baten barruan lanean, 6-8 gradutan egoten zen kamara baten barruan lanean, gainera arraia, bueno, ba, iru Michelin izar zeukan, baina, karo, guk arrai freskura aukiuta gaude Euskal Herrian, hangoa freskua zen daizu esatia. Ez zen, eta nik, ostra, hortik aurrera ja, esan nuen, bukatu nuen pixat, arraia garbitzeaz, kokotera ino. Baina bai, arraia garbitzea, eta bueno, hor, hemen askotan aipatu du, baina gut, Osakan egon ginen hango merkatu, arrai merkatu zentralean, eta ikusgarria da, beraiek, arraia nola, nola erabiltzen duten, eta nola... Abilezio hori ez da? Abilezio. Bai. Osa, tresneria bikaina daukate, baina beraiek dira artistak, arraia,
mosten eta garbitzen eta hori da. Eta hori, baina bueno, jatetxeetan da normalian beti arraia erosten da. Beri hortan da dana egin behar izaten dio, bueno, sukaldariak, hartu, garbitu, gero raziotan moztu eta dena.